Epaiketaren mamua presente egon bada ere, bisita ezin hobeto joan da. Laguna lasaitzea lortu duela sentitzen du, eta hori asko da, halako egoeretan. Bakoitzak arrazoi desberdinengatik bisitatuko ditu inguruko senide, lagun edo bikotekideak. Berak ez dio inoiz misio bat jarri laguna bisitatzearen kontu horri. Joan eginda eta kito. Joan, egon, ezagutu, gozatu eta buelta. Sarri, elkar lagundu dute. Nork bere kezka konpartitu, bihotza utzien eta bihozkada berrien inguruan aritu, idazlanak elkarbanatu eta ametsei buruz asko jardun. Ia beti lortu dute elkarrizketa espetxean gertatzen ari dela ahaztea, une batez bada ere. Gaur, ordea, hori bere izan dute hizketagai lehenengoz. Espetxea eta ondoren datorrena. Ez nagoen epaiketagatik bakarrik izututa, esan dio. Urte asko ditun herrian egon gabe, ezin dinan nire lekua zein den ere imaginatu. Hire lekua iaiz edo halako tontakeria bat esan nahi izan dio, baina isildu eginda. Zeren berak ere ezin baitu imaginatu zein leku izango duen lagunak bueltan. Azkenean, dene ertengo dun ondo ditxosozko hori konbentzimenduz ahoskatzea lortu du, eta biei balio izan die tarte batez behintzat, hala izan daitekela sinesteko. 3 aste barru, herriko lagunak eta beste, autobusa hartu eta epailaren aurreko antzerkian batuko dira. Itxura ona dauka, esan omen zuen abokatuak. Eta biek errepikatu dute. Itxura ona dauka. Ondoren eskatu dio beste edozeri buruz hitz egiteko, eta ohiko broma bilakatu bezala, segidan bota dio. Badakin, faisanen uhartera joango naun aurki. Lagun batek eramango nain, motoran. Muturra okertu eta bekaina altxatuta galdetu dio. Bai? Eta eman didan turroiarekin ez aldidan batera joateko itxarongo, irteeran ezingo dinet Frantzia zapaldu, baina urtean 6 hilabetetan faisanen uhartea behintzat bai, barre egin dute bisitan lehenengo aldiz. Umorea aldatuta ameskerietan jarraitu du. Gustura ikusiko niken faisai bat, ederra komenditun. Hemen hegazti gutxi ikusten ditinagu zerura begira egonda ere. Hasi zaio erantzuten. Zer? Ez esan, ez dagoela faisairik bertan? Ez aiz atrebituko? Bota dio begiak zabal-zabalik, barreka. Bat bera ere ez lagun, baina nola? Akabatu inditizten ala? Antzestu du atxekabea. Esango niken ez dela sekula bakar bat ere egon. Pausuren eratorri bat omen dun, frantses eta espainolen artean, pausantz, fausantz, eta azkenik faisanez eraino ekarria. Erantzun dio barrea zinutxirik. Hori ere kendu digute? Ez zagon deretxorik, bota du behatz erakuslea altxatuta, eta barrez lehertu dira. Funtzionarioak segituan eman du bisitaren amaieraren abisua, kristala zakar kolpatuz, eta besarkatu egin dira luze. Dena ondo aterako dun, esan dio, dena ondo aterako dun. Errepikatu du. Mende bat pasatxo duen Fresneseko arrizko egitura gurutzatu duenean, indar betez desiratu du inoiz gehiago ara itzuli beharrez izatea, eta barreak ihes egin dio, azken 4 urteetako bere pentsamendu errepikari hori gogora ekarri baitio egoerak. Hau bukatzen denean, enaiz inoiz gehiago Frantziara itzuliko. Orain Frantzia ez zaio hain arrotza egiten eta neurri batean, kartzela bera ere ez. Nolabait, bertan bizitakoek etxekotu egin dute, eta ez daki zein puntutaraino den ona edo txarra hori bera. Bisitaren ostean, ohikoa duen moduan, ordura arteko tentsioa oinetara jaitsi zaio eta automatismo puntu batekin ekin dio itzulerako bideari. Emandako pausoak desegiten ari dela iruditzen zaio halakoetan eta atzerako ibilbideaz inoiz gutxi oroitzen da. Autobusera sartu denean, mugikorra piztu du. Agustinak azken mezu bat igorri dio. Paris zure etxetik urrun izan arren, etorri egintzara urteetan. Txile apur bat urrutiago besterik ez dago. Arraroa egiten zaio Agustinarik gabeko Paris bat irudikatzea. Batzuetan, garai historiko politikoen bukaerak iristen diren bezala, garai historiko pertsonalen amaierak ere heltzen direla pentsatu du, edo, akaso, norbanakoek garai historikoen amaierak gogoratzeko,
norbere istorioen nolakotasunak gordetzen dituztela gorputzean, batek daki. Metroan geratzen zitzaion azken tiketa erabili du, eta hori ere dena ondo joango denaren seinale bat dela iruditu zaio, beste bukaera bat. Montparnassera heldu denerako nekatuta nabari du gorputza. Banku batean eseri da eta bere trena noiz aterako zain geratu. Ilaran dagoela, bertako langile baten oihuak entzun ditu errenkada bitan banatzeko eskatzen, premier klasekoak eta gainontzekoak. Bere bidea hartu du. Trenean sartu denerako nekea jasangaitza egin zaio, hainbeste abioian balego bezala loak atakea egin diola eta lehenengo aldiz seko egingo du itzulerako bidaia. Esnatu denean, etxe etxuri batzuk antzeman ditu iluntasunaren artean, eta horrek Hendaiatik oso gertu dagoela adierazi dio. Autoa utzitako lekuan topatu du, multarik gabe. Berandu bada ere, Kuluskak energia apur bat itzuli balio bezala, bidea pixka bat luzatzea erabaki du volante kolpe batez, eta pausuko zubirantz jo du, ikusi egin nahi du. Ur artean dagoen lur zati igatuari azken begiratua ematen ari dela, identifikatzea zaila egin zaion hegazti bat antzeman du zerua gurutzatzen. Hau behintzat ikusi halko dun, pentsatu eta autoa martxan jarri du atzera ere. Etxera heldu denerako gauerdia pasa da. 1600 kilometro egin ditu 20 ordutan, eta horrek berak, espazio denboran egindako mugimendu bortitz horrek, jetlag emozional bat uzten dio beti. Baldarrantzera dabil pasilloan zehar, hankak apur bat arrastaka. Giltzak mai gainera bota eta tuperrak arraskan utzi ditu, bihar garbituko ditu lanetik bueltan. Kosta egingo zaio jaikitzea, hori ere badaki. Dutxatu beharko luke, baina nekearen nekez, pix egiten duen bitartean hortzak alamoduz garbitzearekin konformatu da. Dena ondo atera da. Eta ez daki zergatik, dena gaizki atera zitekeen sentsazioa erantzi nahi du lokartu aurretik. Txamarra potoloa besaulkian utzi du, eta ohatzean eserita, galtza zabalak kentzen hasi da. Na lurrera erori zaiola ikusi du, baina orain ez dio axola, bihar edo jasoko du. Kamiseta estua, lotarako erosoa dela pentsatu du, eta bidaiako arropekin erdi jantzita, izara artera arrastatu da.